Ongi etorri Celestinara, zure bizitzako maitasuna aurkitzeko edo zuzenean baztertzeko aukera ematen duen programa bakarra. 3 joko, 2 pertsona, bikote bat eta inkognita erraldoia. Egongo aldamatxik, gosteorik, ikusiko dugu. Ni Alain Jurado naiz. Eta ni, Ekain Arregi. Baina gaur Celestinoak bihurtu gara, bikoteak sortzeko eta maitasuna pizteko hemen tartan ganez. Bai, ikusiko dugu ea sozio errateratzen den. Gure lehen lehiakideak Aroa da, eta kimika bila dator, edo behintzat momentu berezi berri bat. Aurrera, Aroa, mesedez. Eguerdion, zelan? Ondo. Ondo? Bai. Bai, urduri edo... Pizka bat. Pizka? Baina, normala, lasai, joango gara pizkanaka. Bueno, aurkeztu nahi duzu zure burua edo... Aroa naiz, 18 urte ditut eta Bilbon jaio naiz. Ondo. Breve, pero conciso, ondo, vale. Bueno, egia esan espero dugu dena ondo ateratzea, momentuz itxura hona deko, eta, bueno, baina, egia da zita baterako 2 pertsona behar direla. Beraz, aurkeztuko dugu orain Julen, bigarren partaidea, horrela Julen, mesedez. Kaixo. Kaixo. Egunon. Egunon. Eta eskerrik asko. Bueno, lehen impresio bezala, Bai, minik ere pizka bat urdu nago, baina uste dut dena ondo nahi dela. duzu zure burua aurkeztu edo zezer esan edo... Bai, ni Julen naiz, 12 urte ditut. 12? Bai, eta... Gaztetxo, Eta Bilbon jaiota, Bilbon, zehazki, no? Eske biok sairie Bilboko... Ni Basurtukoa. Basurtu, eta zu? Santutxu. Bueno, vale. Eta, a ber... Zer gertatzen den, ez da? Bai. Vale, listo. Beraz, jokatzeko prest, zaudete? Bai. Ondo. Beraz, no ha habido muchos gogoak, Gogoekin. Bai. Vale, ondo. Eso me parece mejor. No nos escuchan en casa, hombre. Perfecto, orduan. Ez dugu gehiago itxarongo, eta goaz frogekin. Gure lehenengo froga, dinosaurioak. Aplausos. Aplausos. Betidanik egin den moduan, lehenengo frogarekin hasiko gara, non bikoteak elkarse ezagutxaz gain, haien kimika neurtu ahal izango dute, eta zer gauza dituzten komunean ikusi ahal izango dute. Beraz. Hori egia da, konpi. Eta zetasun bat aipatxa, besterik ez zaizu astu. Eta modu oso dinamikoan ezagutuko direla. Gaztentzat pentsatuta brain roterara, ez dakit TikToketik ikusi duzuen edo. Eta, bueno, galdera batzuk erantzungo dituzu eta galderak erantzun bitartean dinosaurioaren hori konexioarik ez duzunean ateratzen den dinosaurio joku mitikoa jolasten egongo zarie. Eta, bueno, teknika da, psikologikoa da, pizkat, errezago erantzuteko eta lasaiago. Oso erraza. Tio gargi. Ulertuta, ez da? Galderak erantzun jolasten duzuen bitartean. Hori da la conclusión final. Zuek jolastu eta guk galderak egin. Así nos conocemos todos un poco más y sobre todo vosotros, que es lo importante. Baina, adi egon, ze irabazten duena primi moduko bat irabiziko du. Como una especie de comodín. Den olertuta? Bai. Vale, goazen gure lehenengo jokalarekin. Izango da. Zu Aroa edo a quién quiere empezar? Bera. Ondo. Bera? Bera. Vale, a ver. Ok. Vale. Guztiok dakogu jolasten, ez? Bai. No hay que explicar nada. Ez. Va así. Epa, que se nos va. Epa, ¿qué ha pasado? Ahí, Vale, zuek dakogu hortik galderak? Bai, hasiko gara ja, lehenengo, nivel lasai, así que lasai. Bueno, gustoko duzun animali bat? Txakurra. Txakurra. Zerbait, dakuzu txakurrik? Bai, 3. 3. Izena? Rania, Tyrion eta Niko. Tyrion. Juego de Tronos dakuzu gustoko? Bai, pizka bat. Eta nire amara bai. Ondo. Hotxa edo beroa? Hotxa. Hotxa, nahiago, negua zara? Gustoko duzu eskia, txea edo zezer? Ez du, bai,
batean eskiatu nuen, baina ez da más que no me gusta el calor. Zugaroa, beroa edo hotxa... Hotza. Hotxa bere? Bueno, Bai, bai. adeko zue ya zerbait en común, ondo. Pues yo sé una cosa que da calor. A ver qué os parece. ¿Gustukoen cubata? 43 Red Bull. Ojo, Me gusta. ¿También qué decimos a eso? Kalimotxoa. Bueno, Ondo, se pueden complementar. Yo creo que un aukera poco oso, de bai, luego bai. de otra, ¿no? 43 igual pizka garesti. Bai, pizka bat, baina Ondo, bueno. ondo. Pa de vez en Bueno, cuando. zure gorputzaren atalik gogokoena edo, gustoken duzuna? Uste dut nire hilea. Ilea, Bai. Ondo. Vale, badoko zu prototiporen bat. Fizikoki ez daukat prototipo zehazki. Eta red flagik edo? Honestoa ez izatea, edo... Eta pizka gezurti. Bai, bize bat ezurti edo zeloso igual, también. Eta adibidez, red flagik ere tiratzen, body contact zuretzat, deko reperkusiorik edo? Uste dut, depende de la persona, más que body contact. Segun kontekstua eta. Bai, segun kontekstu. Eta kontekstuatik tirata ere, infidelidaterik barkatuko zenuke? Beno, 3 milioi bankuan badauka, igual... Osea, kontekstua, ez da? Bai, da pizka bat kontekstua. Beraz, errelazio irekia bai ela ez. Ez naiz inoiz egon relazio ireki batean, baina beno, ez naiz, no me cierro. Bueno, oye, cuidado que espérate, que igual salimos los 4 aquí, Azkar mainte mintzeko azara, zu? Uste dut pizka bat. Bai? Bai, baina beno, de normal, ez dakit, intento astiro joaten. Eta hori zure ustez gauza ona edo txerra da? Azkar jotea? Bai. Depende. Ez que batzuetan oso txarto ateratzen da. Zuitzataroa, zer iruditzen zaizu hori azkar mainte bintzaren eta? Nire ustez ez da oso ona, ze gero igual arazoak ateratzen dira. Ez duzu ondo ezagutzen beste pertsona eta... Pero yo les veo muy tranquilos, Bai, creo bai. que hay que darles un poco más. Vale, Hay que vale. darles un poco más, porque yo tengo una aquí, fantasía sexual bat. Claro, hay que ir fuerte. Ez dakit. Kalean egitea, uste dut. Janean egitea, Ahí, al salir de Tardanga. Justo. Noizbait bete duzu fantasia hori? Bai. Bai, ojo, Aroa, zuretzat fantasia sexual bat, edo? Bueno, gero bestela galduko ditu. Niretzako gutxiko dut. Ba, ondo daude. Bueno, aquí no pierde, una máquina absoluta con las ¿Se vas manos. ya? No sé si eso es bueno o malo, pero... Ya, hostia, ya, aurreko rondakoak ya... Vale, porque creo que también le tiene que tocar a Aroa un poco, Bai, vale. Pero bueno, a ver, sigue, tú te mueras. Ojo. Ojo todos aquí. Aroa, tienes un absoluto crack aquí, Dejo bidan ona zara zu, Nik hau Molesta un asko poco, jolastu dut, empieza a picarle ya, es que si no... Ondo. Ah, vale. Vale. Vale, listo. Orain Aroaren txanda. Venga, a ver, Ondo, Aroa, te zelan, toca. Tokatzen zaizu. Momentu ondo? Bai, Gustora? bai, Ondo ikusi zaitu, dale. divertigarria. Vale, hasiko naiz ni orain. Lehen esan dugu gustukoen animalia, pero vamos a cambiar un poco. Gustukoen artista? Milo Jota. Orain Milo Jota. Ziritxe hortaz? Niri ere. Pizka triste igual, Bai, baina... Baina abestiak dependitzen du. Ani nintzara zu. Bueno, zure idoloa edo norbaitegaz afari bat izango bazenu, nogaz nahiko zenuke partekatu afari bat, nor iruditzen zaizu interesgarria bizirik edo hilda, eta ezin da izan zure familiakoa. Zen da, pertsona famatu bat edo zula hor referente txat. Orain bertan ez dakit Michael Jackson, nahi duen. Michael Jackson. Bueno, Vale, nik daukat betze bat hemendik, que antes yo creo que ha salido bastante bien. A ver qué tal ahora. Lehenengo zitan, nork ordaintzen du? Biak. biak. Bai. Erdibana? Bai. Bai? Nire ustez, Seguro? hoberena Ez que da. pizkat zalantza izan duzu Bai. momentu bat. Ez pentsatzen nuen. Ja, Baina zondo jokura, jolasten ezta? eta Vale. erantzen. O sea, biakados. Bai, nik ados nago. Vale, oso ondo, pues vamos bien de momento, ¿eh? Vale. Qué Zer da bien los celestinos. zure bikotean edo zure etorkizuneko bikoteari begira, zer gorputzeko ataletan, ze atalean fijatzen zara gehien lehen da biziz? Begiak uste dut. Begietan? Bai. Begi politak ditu Julenek, Ondo. A ver, Julen. Vale, yo creo que sí, yo creo que vamos bien. Eta zu, beraz, ez zaizu gustatu, así que suposatzen dut ezetz, baina ez ara harin maite mintzekoa edo...
Nola eramaten duzuzuk prozesu hori? Arazo bat dauzkat. Bai banaiz, baina badakit nola azkarra joatean arazoak ateratzen dira. Osa, ez zaizu gustatzen alakoa izatea? Ez. Osa, dekogu hemen bi pertsona ari maite bintzen direla. Sí, cuidado, Cuidado que yo ya veo las chispas. Bai. Red flag bat, zuretzat? Ez dakit nola bat bakarrik. Adibidez, body counta, A ver. deko garrantzia zuretzat? Ez. Ez, bat ere ez. Nire ustez ez. Ze ez dakizu zer bizitzen... Bizi izan duen beste pertsona. Bai. Vale, zer, igotzen duzu pizka Bai. ja... Pizka bat, ¿no? Que Pizka estamos bat, aquí ez. todos que me estoy durmiendo. Bai, Vamos, salte el amor. Guazen ari matxera, ba. Beraz, sexoa edo amodio egin. Ez da berdina, Kontuz. Ez dakit. Ez dakit, no, hay que mojarse, hay que Bai, mojarse. hemen. Honesto naiz, ez dakit, ezin dizut Bueno, pues erantzun. vamos a otra, porque la siguiente, cuidado, la siguiente es más peligrosa. A ver. Gustuko en postura. Claro, no has respondido la primera, pues toca otra. Ez dauzkat. Estaban tirando No la se del está, ya, comodín. está Están tirando la del comodín. Ari unen zuk, zer? Sexua edo amodioa? Amodioa egin. Amodioa, ama romantiko hone, eta gustokoen duzun postura? Ez dakit. Busti behar ba naiz. Venga, busti behar zera, bai. Sí, baina busti, Seiya también se busti, porque es que si no, no vale esto, ¿eh? Ja. Bueno, perak esan du amodioa nahiago duela zuk. Zer zara, ez esan, ez zehazki, baina zuk uste zuzarela romantikoagoa, berdin zaizula eta da gehiago desira aldetik. Igual pizka bat romantikoa. Romantikoagoa, osea, biok ere, oso ondo. Oso ondo, ez. Bale, ja guzti da, zuk ere esan dezakezu orain orduan. Zaitezke postura. Bale, uste dut txakurra. Txakurrera. Txakurrera. Bueno. Horrentxe du. Bueno, momentuz entzun duzuena gustatu zaizue. Bai. Bai, Bai. Guztia Tora ondo, zudie. bai. Bai. beraz jarraitu aldugu. Ondo. Bueno. Egin Kantzen dudan. dizue impresioa, no, ez zaitu supereuko, ez zai oso ondo eman bideojoko, baina, bueno. Impresioa zelan izan da, onerako edo txerrerako? Ni kontu uste... Galdera ostean. Bai, ondo, posi. Oberako? Posi. Ondo, jartzen dute musika sexia hemen. Ondo. Perfecto, orduan. Txatu zu jolasteri, porque... Ezagutu ezkero goaz urrengo fasarekin. Vale? Noizbehinka primerako kimika euki alda, baina gero konpabilitatea ez da ona. Beraz. Asuntu txarra, baina lasai. Momentu hori heltzen denean, beranduegi izan ez dadin, prestatu dugu urrengo jolasa. Kupido basoa. Bueno, orain ikusten duzuen bezala, baso batean zaudete, Kupido basoa deitu izan dugu, eta zuen alboetara bi bide dituzue. Orain, agertuko dira kartel batzuk bidean, bideak markatzen dituztenak, eta kartel bakoitzak emango dizue erantzun bat galdera batzuei. Beraz, zuen artean, eztabaidatu behar izango duzue, zein den zuen erantzuna, izan behar duzue erantzun amankomun bat, bale? Vale. Osea, ados jarri bazarie. Adibidez, seme alabak izan, bai ala ez. Orduan, egungo da bai eskerrean adibidez eta ez eskuman. Orduan, batera joan beharko zearie bide beretik. Orduan, egingo duzue zuen Kupidoren bide, bale? Beraz, hori ikusi dezakezue ja lehen kartela, seme alabak, bai ala ez. Pixkat eztabaida laburtxo bat eta ja hartu bidea. Vale. Zuk zen bertzatzen duzu. Zenbakit nik. Nik uste dut, en este caso nire pareja nahi badu, nik ez dut, o sea, yo estoy dispuesto. De normal, no es una cosa que diga yo, bueno, semeak edo tal, nahi ditut, baina, sí, a mi pareja le hace mucha ilusión. Eta ondo bagaude, ekonomikoki eta hori nik eukiko nituzke.
Pizka bat berdin pentsatzen dut, baina igual orain ez, baina ez A dakit. futuro. Bai. Etorkizunerako, ez da? Osea, ez duzu asko pentsatu, baina, bueno, entzun dut bai dela gehiago, ez da? Bai, bai. Bai. Zuen bidea, bai. Bai eskoa da. Bai. A ver, kalkula horra, bai. Zuen eskumara joan behar zaria? Bueno, oso ondo. Hori da. Vale, Hemendik ez? Oso ondo. Vale. hartu duzu ja lehenengo idea. Vale, guazen urrengo galderarekin. Volvemos a... Zoazte erdirantz berriro eta... A ver. Hor ikusten duzue, kartelean, fiesta eta bi aukera, sonora edo backstage. Ojo, Bi estilo oso desberdin, bat Bai. de parkineo, bestela pizkat jardines eta, bai, bi, bueno, Se esan podría decir dezakezuetaz. uno más de pijo, otro más de barrio. Bai, itxegin dezakezuen izaerataz, así que bueno, ez da bai da zuen artean. A ver, igual nik pizka bat pijo, baina nik backstage... Niri Hori backstage pentsatzen nengoen. Bai, zuk ere? Bai, Ba, jo, Ordan errezago, ez da? Vale, Vale, ba, zoazte biok bidea- backstage, no? Joango naiz ni? Bai, hor, Oso ondo. oso ondo. Asko joten zarete? ez. Uy, Bai, los celestinos, que... Hor kimika apurtu da hor, Hori izan da, gure... Gogorra izan da No, hori, pero bueno. eso ha sido culpa nuestra, tengo que decirlo, porque es que gaude... Distraitzen gauden, Bai, distraitzen. le estamos hablando Ez de... desagertatu, ez da Lagu desagertatu. Kimika Barkatu, jartzen barkatu. ondo, Los vale. celestinos da que Urrengo barkatu. kartela, ya mesedez, produkzio. Venga. Txokat? Vale, orain, berriz joan erdira. No, berriro es! Celestino, estamos fallando. Vale, vale, Listo, ya listo. está. Ondo das, beraiek, ondo das. Joan erdira berriro eta irakurri urrengo kartela, mesedez. Vamos a hacer como que no ha pasado nada, Hori da, vale, hori da. pase. Adarra. Adarrak. Vale, daramazue ja bi urte relazio baten, eta bat batean, X arrazoigatik adarrak jarri ditu zue bikoteak, jarri dizkizue. Ulertuko zenukete, azalpen logiko batega, zerbait gertatu da, egoera bat, egon da. Kontestu batekin... Bai. zergatik. A ber, uste dut kontekstua importantea dela, baina zaila. Baina, bueno. Pizka bat zaila bai, baina ez dakit. Baina Nik bai, barkamena... Osea, gai izango zinatekete barkamena emateko. uste dut baietz. Uste dut Bueno, ba, baietz. orduan, barkamena, oso ondo. Irutik, vale, jarraitzen dugu kimikak, vale, ondo. Vale. Vale, ba, guazen erdira berriz eta, a ber, urrengo A kartela. ver, urrengo kartela zein da. Vale. Erosketak gran miedo, zein. Erosketak, zelan daramatxazue? Gustatzen zaizkizue, ez, bai, Pizka bat, baina ez dago dirurik. ez dago dirurik. Ez dago dirurik. Ba, bueno, si tenemos dirua, nora joango zarete. Gran Biara edo zeinetik. No? Azken finean digitala edo, ba, aguantar ahí la chapa de estar ahí esperando. Nik Gran Bia, Gran Bia nahi duzu. bai. Osea, arratsalde baten joan, bera. denda fisikora, pizkat garestiago, pero bueno, hor dekozu. Bai, baina... Bueno, baina nola frogatu. ikusi alduzu Kalidade eta- hobea, segun zeden da. Zu aldiz? Nik uste dut baietz, gran biara joango nintzela. Bai. Nahiko akordia dago hemen, ez dago, ez da bai da... Joder, estamos triunfando, eh. Vale, ba, venga, orduan Gran Biara Vale, goaz, berriz. ba... Ok. Zuk mutzen zare? No, momentuz oso ondo, uste dut, Oso ez? ondo, oso ondo. Vale, ba, guazen urrengo kartelera. Urrengo kartelera. A ver, urrengo kartela que ha explotado. Lehenengo zitan. Kontuz, lehenengo zitan. Kontuz todos honegaz, estaban ez liatzea inoan, mesez, Cuidado, porque... Honek apurtu dezake kimika guztia. A ver, bi aukera ditugu. McDonald's edo Tagliatella. Zer da tagliatella? Tagliatella, bueno, imaginau dela italiano bat, edo... Bai. Bueno, izan daiteke jatetxe, digamos, pizkat hobea, McDonald's baina. Jatetxe bat, ahí con cubiertos bien puestos, edo el romántico McDonald's. Edo un Makauto, gero... O de un Makauto, Joan claro, Larsara, es que- ondartxara, claro, bueno... kontuz, hemen jartzen Izan du daiteke McDonald's. romantikoa. Baina, bueno, ez da behar zuek, ez gauze hemen guztitan. Asi, venga. A ber, Eztabaidatxo beraiek. niri biak gustatzen zaizkit, baina lehenengo zita baterako igual tagliatella ondo dago, italiano bat, gozoa... Erromantikoagoa, ez? Bai. Uste dut baietz. Zu garoa, ze iritsi deko zu. Ez dakit. Kontuz, porque McDonald's en un Makauto oso romantikoa, eh? Bai. Izan Bio, alda, izan kotxean, alda. Kontuz. Gero ondartxara, miradore bat. Claro, es que ez da bakarrik McDonald's, da McDonald's y todo lo que conlleva. Tiene factores, bai. Beraz, No. zer deritxo zuen?
Konbentzitu nau, igual McDonald's. Uf, es que había contado, Ay, la Celestina que la estamos cagando. ja, Dios mío, me cago ez en dakit la ondo egin duzu, no, ere? Bueno, a ver, baina bi planak ondo dira, ez? Batera bazoazte. Biak da ondo daude. Bueno, aukeratu bat, baina... Aukeratu, ja. Piedra, papel o tijera. Qué química. Vale, que modua, Papel o tijera. Vale, va, zailatela. Bat agliatela, No se hacen, se hace. Algo así era. Azkeneko kartelareko Vale, azkeneko gartela daukago hortik edo ez. Vale, ba, venga, berri zer dira. Ikusten ditut, momentu bat, no. gestos raros, Hor, de... Gestos raros de Ondo, convulsión. ondo, gustatzen zait, jarraitu, venga, urrengo kartela. Igual aroa, Vale, azkeneko oso, galdera. ja zauz beste bidean, aroa, pizkat erdiratu. Bai. Vale, galdera honek lehengo zitan egin du pizkat polemika, así que bueno, afaldu duzue, etxean, batera, eskatu duzue zerbait jateko. Zer ikusten duzue gero telebistan, aunque sea de fondo? Zona Gemelos edo Conquis? Es que Zona Gemelos badakit ze programa den edo ze YouTubeko kanala da, eta, a ber, divertigarria, baina zait asko gustatzen, eta baina eske Conquis ez dakit, zer den. Baina beno. Nago berdin. Ez dakit, ez dakit gustatzen Zona Gemeloa, baina ez dut ezagutzen Conquis. Así que... Osea, ez duzu aukerarik gustoko berezik, ezta? Ez bat, ez dakit Bueno, zein den, jarriko baina- dugu, Zona Gemelos da pelikula eta Vale. Conquis da serie bat. Zer nahi Pelikula. duzue? Pelikula. Pelikula? Pues venga, Zona Gemelosera. Pelikulita, manta eta... Ah, no, que soy... Ondo. Vale, daukagu, ¿no? Badekogu? Badekogu. Listo? Badekogu, encima, yo creo que matching total. Joder. No? Hor, fa fallado lo del choque. No, baina hori ez da ikusi. Gure erroa. Beraz, amaitu dugu bigarren fase honekin, Kupidoko basotik bagoaz. eta goazen gure hurrengo fasera. Vale. Ziurazki oso nekatuta zaudete eta goze handiarekin, ez da? Bai, pixka bat. Bai. Balasai egon. Hurrengo fasea nola ditzen zen? Celestinoak buruan, genokalako, datu hori, eta afari romantiko bat erreserbatu dizuegu. Taberna, tagliatelan, hasiko ondo. Eta nola ditzen da, azken Afaria. Baina hau izango da, iragarkin ostean, beraz, hemen egon, tartangate hube, porque luego viene la cena. Minutu bat, eta bagauz. Get in the zone.
club with my head held high. 808 kicks make the flow come alive. Rhythm and flow riding that bass so low. Smooth R&B vibe in the underglow. Pop melody riding on every line. Hands up, heart sinks with the 4 chord time. Bueno, va, zita hau bukartzear dago, por no decir que ya hemos cenado y todo. Ondo da Afari, ezta? Ondo. Oso ondo, oso oso. Bai, oso ¿A dónde habéis ido al final? ¿Os habéis puesto de acuerdo? Tagletela. La tela. Bai. Bueno, ba, nola ikusi duzue? Esta velada romántica. Niretzako ondo. Niretzako ere bai. Bai, Batzuk gustora. pentsatzen dute tagletela txarka dela, baina guretzako oso ondo. Bueno, si vosotros os ponéis de acuerdo, oso ondo. Bai. Osa, impresio ona eraman duzue, beste ataz. Bai. Ez dakit detaile bat fijatu zaren, baina galtzerdia, ez dakit inporta zaizun, janskera eta, baina galtzerdi pare bat bakoitza. Pare bat bakoitzea. Bai. Bueno, nik batzuetan ere... Ez dakit, zuri inporta bat zaizu detaile. Ez zait asko importatzen. Formazio gehiago izateko. Pertsonalitatea du. Ondo, vale, oso ondo. Ba, bueno, ez dakit... Bueno, pues yo creo que vamos con la pregunta final, ¿no? Bai, Zer bada da ordu, dituzue bada. beste zita bat eduketxea. Zengo zenukete bigarren... Zergatik ez? Niri bai. Bai? Zergatik ez edo bai? Zergatik ez. Zergatik ez? Falta da hor zer, bueno. Hori bai bat. Bai. Lo tomemos como un pai. Vale. Eta zu, Julen? Yo no me voy a hacer interesante, nik Bai. beste zita bat. Oso ondo. Directo, vale, oso ondo. Ba, bueno, Eta musu bat, para acabar. Ez. No, hombre, no. Pero, es for baina, Chabasco, bueno, No lasaian, cortemos la hombre. máquina. De despedida, hemen. de despedida, claro, hombre. bueno, agurtu zuen nahi duzu. Agurtu y ya está, eta cortamos por fuerte, hoy. no Yo fuerte. creo que esto ya se está calentando. Bueno. Vale. Epa, egonda azkena. Me lo he perdido por mirar la cámara. Me cago en la leche. Errepika tu mesedez. Otra vez. Me lo he perdido por mirar la cámara. A ver, orain, ¿tenemos? Bueno, Pues yo creo que ya podemos cerrar gure bigarren Haber hecho pase nazi dago, así que pues. de Celestino, que también para nosotros Oso ondo ondo. egiten ari Placer gara. bat izan da, eta oso ondo gozaria. Eta hemen egon gora, non, Tartanga TV-en. Porque todavía nos queda hirugarren pasea, barkatu. Beraz, agur, eskerrik asko hemen egoteagatik. Agur. Agur. Oso ondo.